Gustora, nire aldetik inongo arazoi gabe, pilot oso politiak, nik denbora bastante pasaut, baina bueno, beti esaten da dudan aukin pilota bat egin edo beste egin, baina bueno, nire aldetik inongo arazoi gabe, jokinenak probatu ditut, oso pilota politiak. Importantena da egokik izatea frontoi ontako eta distantzi ontako. Eta ez da behiratu behar, bani jokatzen duan, jokinak edo beste hozinak, eta lehen esan duena nik uste. Zauden pilota guzti gainera, niri bintza, ba, bueno, amar pilota zauden, eta nik uste denake, ba, bueno, batzuk pixkati bolo salida gutxio, beste gehiago, baino ez zeonez bizi giganez, baju giganez, eta nik uste hoi dela importantena. Lau pelota datik nik uste bere bat eta la bizixegoa, baino bueno, salida pixka dauke, baino boteata ez dauke hain handi eta pelota guztikin gustoa. Egi esan loten bertan zeuden beste pelotakin gustoa eta aukeratzea desente gusta zait. Iruitzu zaitena da pelotak frontoiako jarri baiela, egokik frontoi bakoitzeako, eta bueno, konfiantza bat deu, pelota onak egongo hiela. Aste honetan, aste arten entrenatu nuen, frontoien hemen egon duen itzan, eta bueno, astelen eta atzo pixka fisikoa, eta beti esateuna nik uste da lana jain da, hola, ez? Oain importantena, ba, pixka txispa mantendu, jokukin egon, minik ez hartu, eta bueno, gaur ja berriz esku pixka berotu, pilota beresi, eta oain ja biharta etzi, pixkat lasterkata ebile, baina gehien bat, ba, pixka mantendu ez. Semifinal, ba, partidu planifikatzeko garaien hola zehatu genuen, batik bat pixkat kontaktu honetatik, ez entrenamentu oso fuertea ikiatik, baina baina nahi genuen pixkat ba, sensazioak mantendu, asteleren ibili ginelako azkena, eta bueno, ja guztua, inbeharreko inda du. Ba, bueno, betiko sakatu, pelotazo batzuk gozatu, eta remate batzuk ez. Ez gara hitu indarra gastatzen da nahikoa gastatuko txegoi ganden. Partidutan ba, momentu klabe izaten diala. Nik uste nere kasu mintza, bai, nik uste oso zaila daukiala, ez ikusita jokinek ze pilotari kanpon utzitun, nik garbi daukit, ba, bueno, ia oparik ezin duala, inez, opari txikin bat itxen baldin baut, seuruno galdu ingo duala, eta nik nere kasu mintza, ia perfecto jokatu barra daukit, ba, berari irabazteko ez. Gaurko unen sakekin gaina takada bastante egiten dira, eta bera gaina sakatzea handia da, eta nik uste, ba, bueno, opari egin ezkero, ba, bueno, kontrario sake hartzen dizu, eta posible du, ba, takada handi bat inez, eta horregatik egin importantea, ba, opari gezitia. Gaur egun, lehenengo pelotazoa daun importantena, sakea, garrantzi ikaragarri dauke, eta gotena, eske, maia honetan, ez bali, zerbait gezkitxo balin bazu nik uste japatu jezula, da dena aurretik pelota asko gozatu, defenditzen aina izenen pelota aldan urrutina jarri, eta bukature ba, asko inberko dira zen ibali bat. Irabazi ezkero, bueno, poza hundia, eta bueno, nik beti esateu, kamiseta horrekin jokatze urtean, nik uste pilotari bat etzak hau zipolitia dela. Baina, bueno, bien kasunen nik uste galtzen duenak arroatxeko motibo bat jula, nik uste biek oso txapelketa hona indula, eta bueno, ni behintza, ba, bueno, galtzen baldin modu, normala emezela hasieran pen hartuko dut, minu hortik aparte, urrengo unetan, nik uste nik merito hondiko txabelketa induala eta jokinek bere kasun berdin. Txapela guandik oso urrutik ustet. Finaletan egia esan ateatzenen pasioa eta txapela horri guztet zuren gogoa emateizu hartu eta ia etxe aldetxeko, baina oso final zaila uket, da pauso ikerri guztet guandik txapela irabazteko.